Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur otsailak 21, ostirala, elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan, hemen platoan Josurekin egongo gara, Hegoalde ikastolako zuzendaria dena. Atzo otsailaren 20an, nizek antolatuta, D ereduko eskola publikoen lehenengo topaketa ospatu zen, eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina elkarrizketa honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1874ko otsailaren 21ean, Bilboko setioa hasi zuten bigarren karlistaldia izenez Bilboko setioa hasi zuten bigarrenez karlistaldia izenez ezaguturiko guda zibilean. Maiatzaren 2 arte iraun zuen. Setioan zehar karlistek hiria bombardatu zuten, hiribildua, ospitaleak eta elizak barne. Europako egunkari ugaritan kritika gogorrak eraginez. Lehen karlistaldian gertatu bezala oraingoan ere ez zuten lortu hiria hartzea eta liberalen garaipena erabakigarri suertatu zen. Irudian Mañanitako bataila La Blonde Ilustre aldizkarian. Urte batzuk geroago, 1916ko otsailaren 21ean, Berdungo gudua hasi zen, lehenengo mundu gerrako luzeena eta historiako gogorrenetakoa. Alemaniak Frantzia ahultzeko estrategia abiatu zuen bertan, lurraldea konkistatu gabe, aterioari sortutako bajen ondorioz errenditzera bultzatu nahian. Frantsesentzat kontrara, ohore nazional bilakatu zen gotorlekua defendatzea. Ia 10 hilabetez luzatu zen batailan 700.000 pertsona hil ziren eta Frantziak eustea lortu zuen. Baina armadako bandoen muturreko gizagabaitasuna agerian geratu zen. Soldadu joanako 100.000 hiritar bidali zituzten hiltzera, inolako Soldadu joandako 100.000 herritar bidali zituzten hiltzera, inolako gupidarik gabe. Morts pour la patrie bretoiera, katalana edo euskara baizik ez zekiten haiek. Egun berean baina 2002an euskara desagertzeko arriskuan zegoela argitaratu zuen UNESCOk. Arriskuan dauden munduko hizkuntzen atlas berritua izeneko txostena argitaratu zuten eta bertan jaso zenez Hego Euskal Herrian arriskuan zen euskara, baina Ipar Euskal Herrian desagertzeko arrisku bizian. Frantziako estatuan hizkuntza gutxitu guztiak arrisku larrian ikusi zituzten, korsikera izan ezik. Espainiako estatuan aldiz, katalana zen gaztelaniarekin batera arriskutik salbu zen bakarra. Eta bukatzeko 2003ko otsailaren 21ean Euskaldunon egunkariako langileen eguneroko egunkaria argitaratu zuten, ez zituztela isilaraziko frogatuz. Bezperan, Espainiako Guardia Zibilak indarrez egunkaria itxi eta 10 lagun atxilotu zituen. Eguneroren 50.000 ale argitaratu zituzten, ohi zutenarekin 3 baino gehiago, eta denak saldu ziren. Errepasatu dezagun asteburu honetarako agenda. Ostiralean alde batetik Infiltrats izeneko proiekzioa egongo da Matalazen.
Matalazen Infiltrats dokumentala pantailaratuko dute, arratsaldeko 7:00. Beste alde batetik, Belarra izeneko bengoko kontzertua egongo da Indara aretoan. Orain arte egindakoarekin hautsi eta bere alde pertsonalena islatuko du disko honetan bengok. Artistak bere jatorri euskaldunaz harro, Belarra bezalako sinbolo bat aukeratu du lan hau izendatzeko. Belarra Urruñan sortzen den olatu erraldoia da, eta fenomeno hau ez da ohikoa. Artistarentzat olatu izugarri honek aurrera jarraitze hori islatzen du, dena atzean utziz. Arratsaldeko 10:04 gutxitan Indaran izango da bengo Belarra aurkezten. Gainera, kiliki freskorekin batera izango da, DJ set bat izango delako bere eskutik. Jarraian Iturramoko Zibiboxean arratsaldeko 5:00 bertso jasa bat-bateko jolasa izeneko haurrendako bertso tailerra egongo da. Arduradunak Bitori Elizalde eta Endika Legarra izango dira. Larunbatean, alde batetik Brigade Loko kaleko urdangak eta azken sustraiak taldeen kontzertua egongo da Totem aretoan. Brigade Loko kaleko urdangak eta azken sustraiak batera izango dira Totemeko kontzertuan. Brigade Loko taldeak bide baten esanahia lana kaleratu du berriki eta lanaren aurkezpen biran Iruñeko kontzertuan beste bi taldeak izango ditu bidelagun. Beste alde batetik Iturramako Zibiboxeko ekitaldi aretoan arratsaldeko 6:00 antzerki kontzertuak txontxongiloekin, zimurren artean kantu-kantari. Mak bere amonaren etxean utzi ditu haurrak. Kanutoren zeunken artean nanuk goxo entzunen ditu amonak bere zimurren artean gordeak dituen istorioak. Beste behin ere belaulaldi zaharren omenez pentsatutako kontzertua da. Jakinduriaz eta umorez betetako 10 kantu berri jorratuta, aurrek, gurasoek eta aiton-amonek kantatu eta dantza egin dezaten. Igandean, Izadi izeneko ikuskizuna egongo da Zizur Nagusiko kulturetxean. Izadi natura da euskaraz, oda bat da zentzumenen munduari, paisaia soinudun bat zentzumenezko bidaia bat gorputzaren hizkuntza primitiboaren bidez. Mugimenduz, kolorez, soinuz eta ehunduraz betetako eta arima ferekatzen duten olerki bisual laburrak ikusiko ditugu bata bestearen atzetik. Urte batetik 6 bitarteko haurrentzat arratsaldeko 6:00 Zizur Nagusiko kulturetxean. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, euskarazko irakaskuntza publikoak aurre matrikulazioa bultzatzen du eskaintza berritzaile eta inklusibo batekin. Nizen bildutako aur eta lehen hezkuntzako 60 eskolek 12.000 ikasle baino gehiago biltzen dituzte. Zuzendariek azpimarratu dute D eredua emaitza akademikoek bermatzen dutela. Argazki nagusian, Elena Tabernak hitz batzuk esaten dizkio proiektura joan zen publikoari. Titularrean, Elena Taberna eta Nosotros. Zuzendari kataluniarrak bere film berria aurkeztu du. Hori koloreko berrian, osasunak bigon galdugabeko bolada luzatu nahi du. Beheko berrietan, ezkerrekoan, sistema batek fauna askea detektatzen du errepidean. Eskuinekoan sakanako harri jasotzaileen eskolak etapa berria ireki du Izurdiagan. Eskuineko berrietan, alde batetik, foru parlamentuak atzera bota du LGSek zergak ez ordaintzeko proposamena. Beste alde batetik, Maristen babes ofizialeko etxe bizitzen esleipedunek ez dute onartu sustatzailearen proposamena. Jarraian, Nafarroak estatu batuetako muga zergen eragina aztertuko duen mahai bat bultzatu du. Ondoren, Rubialesek isuna ordaindu beharko dio Jenny Hermosori musuagatik. Gainera, Abalosek auzitegi gorenak pasaportea kentzen dionak atzerrian dirurik ez duela ukatzen du. Azkenik, Podemosek diru zorroa baztertu zuen sexu jazarpenagatiko salaketak jaso ondoren. Diario de Navarraren titular nagusian, UPNek eta PSNek bat eginda defendatzen dute pai, abertzaleen eta zurekin taldearen erasoen aurrean.
Peperekin eta Voxekin batera, baliabide batek kaltetutako 352 ikasleri babesa eman diete. Argazki nagusian, Hamasek 4 hilkutxak nazioarteko gurutze gorriari entregatu zizkion propaganda irudikapenaren une bat. Titularrean, Hamasen ikuskizun makabroa. 4 baituren gorpuak entregatu ditu propaganda ekintza batean. Eskuineko berrian, Rubiales 18 hilabeteko isuna Jeniri musu emateagatik. Ezkerreko berrietan, alde batetik, industriak 8,7 milioi eman dizkio Nafarroako Volkswageni eta 2,3 Teknokonforti. Beste alde batetik, Maristasen esleipedunek sustatzailearen proposamena baztertu dute. Jarraian, Podemosek monedero baztertu zuen sexu jazarpena salatu ondoren. Goiko berrietan, batetik Elena Tabernak bere film berria aurkeztuko du. Bestetik karlismoaren museorako pieza gehiago. Bukatzeko osasunaren erronka Europarra Bigon. Gararen titular nagusian, EAJko eta EH Bilduko ordezkarien kopuru berdinketa lortu dute EITBko kontseiluan. Jeltzaleek eta subiranistek eserleku kopuru bera dute legebiltzarrean eta 6 ordezkari eseriko dituzte erakunde publikoaren kontrol organoan. Argazki nagusian, Errealeko jokalariak elkar besarkatzen atzo anoetako partidan. Titularrean, gol zaparrada eta final 8erenetako txartela Londresera edo Manchesterra. Errealak Europa Ligako final 8erenak jokatuko ditu bart anoetan, Midtjylland Dinamarkako taldeari 5-2 irabazita. Zuzik, Brais Mendez, Oyarzabal eta Oskarson izan ziren golegileak. Aurkariak gaur eguerdiko zortzketatik aterako da. Tottenham edo Manchester United dira aukerak. Erdiko berrietan, goikoan Launika Peñak bere iragan aberatsa berreskuratu du memoria historikoaren ariketa batean. Behekoan, Perruiz de Aretzabaletaren erreportaia dugu. Israelgo kartzeletako izugarrikerietatik okupazio eta erbesteraldia. Goiko berrian, lakuak ez zuen aldez aurretik sektore pribaturako pasabiderik baimendu. Eskuineko argazkian Jokin Altuna aspeko pilotaria dugu. Honen hitzetan, Aitorrenarekin denok galdu dugu, pilotak ere bai. Berriaren titular nagusian, Jaurlaritzak oraingoz ez du neurririk hartu ertzaintzak salatu zituen Andrearen auzian. Bingen Zupiriak segurtasun sailburuaren arabera ezin dugu erabakirik hartu seguru jakin arte gauzak ondo edo gaizki egin ziren. Zupiriak jakinarazi du emakumearen osasun egoera delikatua dela oraindik. Goiko argazkian, Israelekin sinatutako su-eteneko akordioari jarraituz, Palestinako erakundeak 2023ko urriaren 7an baitu zituen 4 israeldarren gorpuak eman dizkio gurutze gorriari. Islamisten arabera, Israelek berak hil zituen 4 gatibuak, Gazaren aurka egindako bombardaketetan. Titularrean, Hamasek 4 gatiburen gorpuak entregatu ditu. Behekoan, Tarsila do Amaral margolariaren lanak jarri dituzte ikusgai Guggenheimen. Titularrean, Brasil modernoa Bilbon. Goiko argazkian, Ana Zubiaga Elordieta Jainkunde Akademiako lehendakaria dugu. Honen arabera, gure helburu nagusia da ezagutza orokorra sustatu eta zabaltzea. Eskuineko berrietan, alde batetik Jose Mari Aizeaga Basque Culinary Centerreko zuzendariaren hitzetan, gastronomiaren esanahia eta jendeak baloratzen duena asko zabaldu da. Beste alde batetik, ekonomiak eta politikak oraindik bitan zatitzen dute Alemania. Gainera, Europa Ligako final 8erenetan izango da Erreala. Jarraian, zabalik dago Euskaraldian izena emateko aukera enpresa eta elkarteentzat. Amaitzeko, Nafarroako de ereduko ikastetxe publikoen topaketak egin ditu nizek. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, jala Nafarroako Jokin Orozkoren hitzetan, gure gobernuak presionatu behar ditugu Israelekin harremanak eteteko eta isolatuta uzteko. Jala Nafarroa elkarteak Israelen genozidioa salatzeko manifestaziora deitu du larunbata honetan. Eskuineko berrietan, goikoan Lizarrako ospitalean kartelak euskaraz ere irakur daitezke. Lizarrako Garzia Orkoien ospitaleak kartel berriak elebitan jarri ditu. Osasun departamentuaren hizkuntza planean euskara bidearekin elkarlanean jasotako ekintzetako bat izan da.
Lizarrako kultur teknikari izateko nahitaezkoa da euskara administrazio auzitegiaren arabera. Administrazio epaitegiak arrazoia eman dio Bilduk Lizarrako plantilla organikoaren hizkuntz profilen aurka jarritako helegiteari. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikusiko dugu orain. Gaur, ostirala, zerua partez hodeitua egongo da. Erdi mailako hodeiekin eta goi-hodeiekin, eta azken orduak arte ateri eutsiko dio. Hego-haizea zakar ibiliko da, eta ondorioz temperatura balio altuekin jarraituko dugu. Naiz eta maksimoak 2-3 gradu jaitsi. Gauean hodei trinkoagoak agertuko dira, behe-hodeiak eta fronte iristean euri hasiko du mendebaldean. Gero, frontea ekialderantz mugituko da. Haizeak mendebal ipar mendebaldera egingo du, pixka bat baretuko da eta temperatura jaisten hasiko da. Larunbatean giro freskoa eta ezegonkorra izango dugu. Temperatura maksimoak 3-4 gradu baxuagoak izango dira eta minimoak azken orduetan neurtuko dira. Goizaldean frontea pasatzean euria bazter guztietan egingo du. Gainerako orduetan zaparradak noizbehinka eta han-hemenka egingo ditu, eta egunaren amaieran atertu egingo du. Gauean ostarte zabalak irekiko dira. Mendebaldeko eta ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, eta ziertzoak tarteka gogor joko du Ebro ibarrean arratsaldean. Igandean giro lehor eta eguzkitsua izango dugu. Zerua ordu askotan hodei gutxirekin egongo da, lainogune batzuekin egun sentian eta erdi mailako hodeiekin eta goi-hodeiekin egunaren amaieran. Goizaldean hotz egingo du eta ez da baztertzen Araba eta Nafarroko zenbait lekuetan izotza egitea. Hegoaldeko haize suabea ibiliko da eta haizearen laguntzarekin berriro ere eguneko temperaturak gora egingo du. Altuenak 15-18 gradu artekoak izango dira. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Josurekin gaude, Hegoalde ikastolako zuzendariarena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, osongi. Atzo D-ereduko eskola publikoen lehenengo topaketa egin zen, ezta? Eta, zertan datza hau kontatu iguzu pixka bat? Bai, begira, orain arte ikasturtero aurre matrikula aitzakitata hartuta prentsa aurrekoa egiten genuen, komunikabideak etortzen ziren, grabatzera eta baina aurten, nizeko bileretan buelta bat eman diogu eta aurten lehenengo aldiz topaketa moduan goiz bat antolatu dugu. Eta horretara, nizeko partaide garen lankideok bertaratu gara eta elkarrekin egoteko eta ikasteko espazio bat sortu dugu. Eta zer da nize? Nize, bai, D-ereduko eskola publikotako zuzendarion elkartea da. Eta zergatik egiten hasi da topaketa hau? Orain arte, nizeko partaide garenok Nafarroa oso handia da. Batzuk Iruñerrikoa gara, beste batzuk Lizarraldekoak, edo, orduan, pentsatu genuen, aukera ona zela, itzaki polita, berdin dio Elizondoko zuzendari izan, edo Lizarrakoa, edo Iruñekoa, hor elkartzeko. Eta horrela, hainbat ekintza proposatuz, zuzendari gehiago eta ikasketa buru eta irakasle gehiago bateratu dira. Eta aitzaki horrekin egun osoko egitaraua antolatu zenuten, ezta? Eta zein izan zen egitarau hori? Bai, begira, hasieran aurkezpenak eta egin genituen, gero Rosa Ramosekin hitzalditxo bat egin genuen, ze nizeko hainbat eskolatako lankideok berarekin formakuntza bat egiten ari gara ikasturte honetan zehar, orduan atzo probestu zuen beste kideei ere saltzeko egiten ari garen lana, ikasten ari garen guztia eta oso polita izan zen. Gero Rosarekin egon eta gero sortzenetik Euskararen normalizazio plana aurkeztu zuten, ondoren kafetxo hartzeko tartetxo bat izan genuen, eta amaitzen hasteko Alfredo Dufour Euskara teknikariarekin ere solasteko aukera izan genuen, eta berak bere ekoa ikerketa aurkeztu zuen, berak zizurren egindakoa. Eta amaitzeko bai, urtero bezala prentsaurrekoa izan genuen.
Eta zer da euskara normalizatzeko plan hori? Bai, Sortzenek aurkeztu zuen ideia bat da, proposamena, proiektua, eskola guztietan aurkeztu duena, denok elkarrekin lan egiteko. Eta horren helburu nagusiena ikasleek euskara lantzea eta hobetzea da, baino ez soilik alderdi edo esparru akademikoan gela barruan, baizik eta hortik kanpo. Eta ideia eskola, familia eta aisia batzea da. Familiei estrategiak emanez, baita ere ikastetxeetan, eta bueno, gero ere haiek sortu dute eskolaz kanpokoak biltzeko plataformatxo bat, guraso elkarteek hor bilatzeko, edo familiek ala behar badute hori izateko. Eta zein da, pixkat Sortzenen papera honetan? Bueno, Sortzenen papera azken urteetan izan da pixka bat hori euskara bultzatzea, sustatzea, eta hainbat ekimen proposatu izan ditu, eta horretan ikuste dut zentratu direla. Eta normalizazio prozesu horretan ze puntutan gaude orain, zein da abia puntua? Bai, nik uste dut guztion kezka dela ikasleek euskara ahalik eta modu askean edo osoenean bizitzea. Orduan, haiekin batera, eta gero gu bakoitza gure ikastetxeetan egiten duguna, hori sustatzea da edo hori lortzen saiatzea. Pixka bat ikasleek bizitza euskaldun bete oso bat izatea. Bai gela barruan, ikastetxe barruan, eta gero noski ere auzoan, herrian, familia giroan eta lagunekin. Eta ikusten duzu ikasleetan erabileraren autu hori? Erabilera? Erabileraren autu hori, nahi dutela euskara erabildegi. Hori da, pixka bat hor, hobetzen saiatzen garena, ze, ereduak bai ziurtatzen du euskararen ikaskuntza, hori noski eta hori beti ala esaten dugu, baina bai ikasleek agian hobetzeko edo lortzeko falta zaiena hori da, alderdi ludikoan edo patioan, jolastokian, kalean, lagun arteko harreman horretan estrategia edo baliabide gehiago izatea. Eta horretan ari gara. Ohitura falta ikusten duzue. Hori da, eta bereziki, segunetan Nafarroako zein puntuta zauden, baina Iruña herrian, kasu konkretu honetan, ingurua oso erdalduna da. Oso erdalduna, eta haiek kalean dituzten lagunak gehienetan erdaldunak dira, eskolakoak ez, baina kalekoak bai, orduan gaztelaniara jotzeko ohitura hori dutenez, hori, ez dakit, solasaldi horietan, laguntza hori behar dute, eta hori da Sortzenik proposatzen duena bere plan horretan, eta guk ere nizen egiten ari garen formakuntza horretan, plan estrategiko bat sortzen ari gara, Iruña herriko eskoletan metodologia bat sustatzeko komuna, eskola hauen guztietan, ikaslei estrategia horiek emateko. Hau da, haur eta lehen hezkuntzan zer landu behar den euskara mailan, ahoz idatziz, baina baita ere, kultura referenteekin, lotuta, literatura, musika, kalean, alderdi ludiko horretan ere. Nahiko proiektu potentea da, den hartzen duena. Eta gero ere probestu zenuten aurre matrikula EPEA aurkezteko, eta nola aurre ikusten da? Itxaropenez betea, beti bezala, gogotsu egiten digu beti aurre matrikula garaiari, bakoitza bere eskolan, hezkuntza komunitate bakoitza bere eskolan, eta gero, eredu publiko bezala, beti gogotsu. Horregatik ere bere momentuan hori izan zen nize sortzeko. Ez dakita itzaki bat edo behar bat, eta horri ekiteko lan egiten dugu, gogotsu. Eta noiz irekitzen da matrikulazio EPEA eta nola da prozesua? Aurten martxoaren 17-tik 21 izango da, nahiz eta departamentuak, hezkuntza departamentuak ofizialki oraindik argitaratu ez duen, baina informatu dela, prentsan bereziki agertu da. Eta, aste horretan, 5 egun horietan, familiek 2 aukera dituzte aurre matrikula egiteko. Egin dezakete batetik online etxean eduka plataformaren bitartez, edo egin dezakete ere eskolan bertan pertsona baten laguntzarekin, gure kasuan adibidez, administrariarekin egin dezakete. Eta nola dago ereduaren egoera, nola ikusten duzue? Nik esango nuke nahiko egonkor dagoela. Beti, aurre matrikula garaia bukatzen denean, nizen ere, datuen azterketa hori egiten dugu, hausnarketa, eta ikusten dugu, jeitsi izan bada noizbait, ere jaiotza tasagatik izan dela. Baina ereduaren
edo ereduaren aldeko apostu hori egiten duten familiak hor daudela, jarraitzen dute, eta jaitsi izan bada, jaiotza tasagatik izan da. Eta justo hezkuntza publikoan, zer badaukagu kontzertatuak diren ikastolak, nola ikusten duzu? Bueno, dikotomia hori betidanik hor egon da. Eredu publikoak, eta hori da guk asaltzen duguna, bai atzo aurre matrikulako prentsa horrekoan eta gero bat irikiak ospatzen ditugunean, eta dikotomia hori guk asaltzen duguna familiak guregana gonbidatzeko da, eredu publikoak bai ziurtatzen duela hainbat balioen ikaskuntza. Ze, noski, ziurtatuta dago kurrikulumak exigitzen duena, edo zehazten duena, akademikoa dena, baina gero eredu publikoa nola dagoen bereziki, eta hori ere asko gustatzen zaie, eta asko baloratzen dute gurekin berez dauden familiek auzora irekita, kalera irekita, herrian bada, herrian oso lotuta dagoela ingurunearekin, familiekin, auzoko edo herriko entitateekin, eta orduan ziurtatzen duguna da kurrikuluma, hau da, arlo ezberdinak eta balioak lantzen ditugunak, aniztasuna, errespetua, eta esaten dudan bezala lotura hori, auzora ateratzea, herrira ateratzea. Zena, ipatuzu jaiotze tasaren jaitsiera, eta hau nola eragiten dio matrikulei? Zaila da esatea, herri bakoitzak badu bere realitatea edo auzo bakoitzak baduela berea. Nik adibidez esan dezaket gure eskolan nabaritu izan dugula noizbait, baina belaunaldien arabera. Egia da orokorrean Nafarroa mailan jaiotza tasa jaitsi egin dela, baina ez dugu hainbeste nabaritzen. Joan da poliki jaisten jaiotza tasa eta noski horrekin batera aurre matrikula, baina urtearen arabera ere aldatzen da. Naiz eta gero eta basuago izan tasa hori, gerta daiteke ume gutxiago izatea matrikulatzeko garaian urte horretan, baina familia gehiago batu izana gure eredura. Orduan agian nabaritu da gehiago kontzertatuan, edo gaztelaniako ereduan, edo ingelesa ereduan. Zaila da esatea, ez da tonika bat urtero mantentzen dena. Eta, aurtengo matrikulan nabari izan duzue, edo zakita aurre ikusten duzue nabari modela? Bitxia da ere, jaiotza tasak bere egin du, baina gure kasuan atirikitan inoiz baino jende gehiago izan dugu. Baina gure realitatea aurten zein da gure eskola inguruan etxe asko ereki dituztela. Gero eta gehiago, horrek esan nahi du familia gehiago etortzen direla auzora bizitzera, hortaz matrikula gehiago. Ordan gure kasuan ezin dugu esan, ume gutxiago daude edo, ze gure auzoan konkretuki urte batzutan bai, bere egin duela, baina justu orain gora egiten ari da. Orduan, zaila da horri erantzutea, joan barko gineteke eskolaz eskola, herriz herri edo auzoz auzo. Ez dugu komentatu baina zer moduz joan zen lehenengo topaketa? Nizeko lehenengo topaketa oso polita izan zen. Aukera paregabea, nizeko partide garen lankideok elkartzeko, batetik ikasteko eta elkarrekin hausnartzeko, baina baita ere, askotan, harremanetarako gune bat izan zelako. Eskoletako gauzak partekatzeko, egoera desberdinak, ikasi duguna ere, nizeko ikastarona ikasi duguna besteekin komentatzeko, oso polita izan zen, eta noski errepikatuko da, hurren urtean bigarren topaketa. Eta familien harrera, zer moduz joan zen? Familien harrera zein zentzutan? Topaketara gerturatu ziren familiek nola? Ez, topaketa izan zen soilik nizeko partide garen lankideontzat. Familiak informatuta zeuden, eta gero horren inguruko berria egunkarian agertu dena, eta horren guztiaren berri ematen zaie, baina momentuz lehenengo aldia izan zenez, ez genekin oso ongi, askotan badakigu hau dela pixka bat, goazen egitera, ikusiko dugu, eta beti urtero hobetzen joango gara. Orduan, horren urtei begira bai, aukera hor egongo da, familiei edo auzoko lagunei edo luzatzeko. Eta, ja bukatzeko, ezakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun, zerbait ahaztu zaigun, ezakit. Nik besterik gabe, atzo prentsa horrekoan esan nuen bezala, familiak eredu publikora gonbidatu nahi ditut, berdin dio herrian, auzoan non bizi diren, eredu publikora gonbidatu nahi ditut, 40 urteko esperientzia honek esaten digu, familien testigantzek hala adierazten dute, haien aurrentzako, ikasle hauentzako aukerarik hoberena delako. Joseba, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta hain ondo azaltzeagatik. Zuei, mila esker gonbidatzeagatik.
Gaurkoz hau izan da dena, astelenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mi esker zuen arretagatik eta asteburu ona pasa. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lortezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen.